Gaur, hiru idei zehatz zabaldu nahi dutugu. Hirurak garrantzitsuak dira, garrantzitsuak hirurak, baina batera hartuta are eta garrantzitsuagoak. Enplegua da gizarte politikaren eraginkorrena, gure lehentasuna da enplegua gehiago eta hobea lortzea, eta emandako hitza beteko dugu. Gazteekin dugun konpromisoa gure hitza da. Beteko dugu, beraz, gazteekin dugun konpromisoa. Alokabideren bidez, laguntzak eskainiko ditugu 1000 etxebizitza gazteei zuzentzeko. 5.000 enpresek hartuko dute parte ikasketa eta lana uztartzen duen programetan. 5.000 enpresek. Eta kanpoan diren eta itzuli nahi diren edo nahi duten gazteei zuzendutako plangintza berezi bat bultzatuko dugu itzultzeko aukera izan dezaten. Hauek gure helburuak eta gure konpromisoak.